dakigu zer gertatuko den? Sekula ez. Ez dago ezer gure esku. Hemen izango garela, bai. Bai, baina zoria, sorte hona dau, sorte txarra dau, klaro. Hau, batzutan ez doa justiziarekin. Batzutan bai, beste batzutan ez. Zoriarekin, patuarekin, aldagai asko ekuazio horretan, Hala ere ni oso justizia zali nahi, Bai? Bai. Eta justizia betetzie gustatzen zait. Ez eta batarako gizartien, ez da? Noski. Ba, zer justo hauga emakume eta gizonen arteko berdintasuna baino. Ez. Aupa gu, aupa zuek, aupa danok. Daukazula gure lehiakideak! Mikel eta Mairu, Oier eta Soiartze, Josu eta Jon. Bueno, neskak, Mikel eta Mairu, ongietorri. Kaixo. Ze moduz, neskak? Bueno, arrakastatxo ale batetik bai eta bestetik ez. Hoi da. Bosgarren saioa, Mikel eta Mairu, oso programa onak egiten, baina ezin finalera sailkatu. gaur jazteu esango finalea jatuko gehala, ze emateu suerte txarra. Hori izan da. Hauria. Bai, ia gaur lortzen dugun, bestak beste ikusteko, ez da? Identifikatu du nik beste kontu bat ere, ekuazio matematiko guztiei. Bat, erantzuteak ere uste dut, ez dela laguntzen hori... Igual baten tokatzea. Ea, ba. Arkitektura ikasten, Mikele? Bai. Bai, zemakarren mailan? 3. mailan. Matematika behar da, arkitekturarako. Asko. Ingo du como que ez ez. Horre, kalkuluak horrela egite dituzu? Hemen zema leio jarriko ditugu, bat. Lagundu itxeiate. Ondo. Zer da honena, karreratik, Mikele? Nire ustez artistikoa da gehiena gustatzen zaitena. Zederra. Mairu psikologia ikasten zu, nahiko lan, esan dugu. Bestak beste antxon aztertzen nahiko lan daukazu, gauero, hori ere badakigu. Ez, momentuz ez. 5 saiota gero diagnosirik ez daukazu argi? Ez. 5 urte eta gero... Karrera beinataratakoan, a ber. Nire psikologa 5 urte eta gero ere ez, beraz, lasai. Neskak, ongi etorri sorteon. Eskerrik asko. Oier eta Zoiartze, ondo? Ondo. Bueno, ondo galdetu egingo dut. Ondo. Bai. Zeitxura ona duzu, Bigarren ez, gurean, 125 euro, irabazi ditugu dagoeneko. Eta horreko nahi patu ziren, bidaia kontuak eta helburu jakinik egarri duzue ona, dirua irabaztekotan, alegia? Ez. Afaio bat aurrena kuadriakin, zor dieula. Ados? Zor diezue, Zorrez baino. Zema zarie? 20, bai. Zorretan asko orduan, Diru pixkatin bet. 20 gora lagun onak. Bai, hori bai. Denak? Bai. Ez gara, orain kakasartzen hasiko mesedez. Izenik ero, badu? Kuadrillak, alegia? Ez asko. Kuadrilla. Ez que gauden astuta hola, orduan... Nazketa hori ere interesgarria da, gauza honak ateratzen dira hortik. Zuen kurrikulum bat azertu dugu, gero ja, denbora librean eta, Oier, ze zaletasun ditugun? Gutxi. Bai. Begira. Kaleatea... Ondo. Lagunakin egon. Maia gortarako aukera ematen. Bai. Politxa da eta aprotxa hon, berda. Zoiartze, zuk horrez gain beste zerbait? Mendira jun. Mendira. Irakurri. Ondo. Literatura, mendia. Eta gero tarteka Oier kaletik erreskatatu. Horia, bai. Oier, beste gauza batzuk ere egin, motel. Animota zorte hone bikote, ondo pasa. Usur bilderrak, gure lehiak ere barriak zamoduz mutilek. Urdurri. Josu mendia ipatu du, Soiartzek, zeude mendizale hartzaina zara. Bai. Mendi lasterketak egiten be bai? Baitare. Baz, para itxasotik urruti. Lehorrean, ez da, gozo? Bai. Jon, zuk irakasle eta afizioak eta? Afizio, zaldi lasterketak eta jarraitzen ditut. Bitu? Baina jokeia zara? Pixu honekin zaila. Bueno, zaldi handiak ere izango dira, ba? Onditxoa behar. Bai, dinot, ze afizio berezia, ez da? Zaldi lasterketak eta ikusi, eta... Bai, ni berez lasarte harra naiz, eta, han hiporma egon da, txikitatik... Hori pelikuletan eta ikusi izan dugunetan, publikoa izan da nahiko aristokraziako kideak eta... Horrelako katale jutxeekin... Pamelarekin askoten eta... Hori da kasua? Ez. Errixea ere joaten da, ez da? Hoi ba, gehien nahi da. Ondo. Josu eta Jon zelan animatu zarete, Josu badakigu etxeko baten egon zala, miluzen? Bai, semire etorri zen, da, guain, piskat, etorri nahizula, eta, semire nahiz egin. Semeak zabaldu dio bidea aitari kasunetan. Bai, ondo. Ze intentziarekin, Jon? Abentura bizitzia, guantxe jostin dugu jarri. Oso ondo, ongi etorri, sorte hon. Bale, ba. Ba, abentura kontuz, badago hemen, emozioak ere bai pilpilean, eta dirua asko. Gaur, jokoan, 96.000 eta 50.000 euro. Hauek zaldi lasterketetan ezakit, arraunean bai, Pasaiako gure lagunak, herrizera hemen, Miluzen, Zarnengo ama, ikastetxetik. Zango, ongi etorri, Larogeta zei entzun eta mututu, eta berotu, eta puf, berotu, ez da? 96.000 euro entzun, eta nahi zui hasi? Bai. Lehian? Bale, horretara datoz, arrasto. Gure lehenengo proba, hau pasuek, lehenengo panela estreinatzen hasiko gara arrastonekin. Esan nahia dute,
Iztegia. Abestiak. Ametsak. Ondo. Gure artean daude. Literala da. Margolanak. Ia zerbait? Letrak. Gure artean, Eskulturak. Arbasoek utzitako zerbait da. Bai, atzera egin da, denbora. Claro. Mikel Emairu? Paso. Esara esarrak. Trikuarriek. Ez bai, bueno. Egin favore bat, kendu jota aurretik. Ja. Jotarekin hasten den zer, baina gu jota gabe behar dugu, hemen dago. Mikel Emairu? Paso. Berez jotarekin esaten da. Baina hemen ez. Paso. Zer? Paso? Paso. Bai. Lasterra gertuko dira hemen. Hemen. Miluzen. Paso. Eroglifikoak. Oso! Irurogei puntu. Oso no. Ez zero. Oso ondo? Ero baizik. Ondo, ero. Bakizu zoratzen dala eroglio entzuten dagoenin jero. Bai, ez da? Zebera, la Holago ero... toka dauka horrekin. Claro, jero... Bueno, Ez da jeroglio. gure gauzak. Bigarren, taulan, lehenengo arrastoa. Oier, zoi hartze. Eskua eskaini diot, ez ditartu. Iruleik eskua. Politikoa. Hala? Mezu bat. Subliminalki. Laguna. Tamalez nahiko zapaldua da. Paso. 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 Oso ondo, danok? Bai, itxura polita du honek. Espero ezetz, baina gure barruan egon daiteke. Kikote? Arima. Arima. Animoa. Autoestima. Literala da, zeo zer da. Sagarraren anatomia ezagutzen du. Arra. Ondo, Zizarea. Vale. Irurogei puntu, Zumaiarra, kasu honetan. Kikote asmatzailea. Hirugarren taula, Josu Jon, ia puntutxo batzuk lortza ditugun. Lehenengo arrastoa. Film eta telesail askotan ikusi dugu. Kamarak. Aktorea. Atia. Bueno. Pertsona kuriosoa dela esan daiteke. Superman. Kuriosoa da, bai. Nobita. Detektibea. Haze bi detektibe. Baladoi damar. Gehiago. Zehasiera! Oier, zoi arte. Ondo. Mikel Emairu. Saiatuko da. Saiatuko gara puntu pila bat dira bazten. Bai. Mintzioka, gorputz astindu beldurri gabe, Tartu lekua, mesedez. Zumaiarrak bezaldean. Zumaiarrak. Bai. Esa, Jon, gero ere aukera izango data, jolasteko. Utsuia. Depora. Zulenengoa. Txaron, Eta orain bai, hasi. Abeslaria. Kantatu. Musikoa. Gitarra jolea. Abeslaria zehaztu behar nuke. Kompositorea. Kantautorea. Hori bai. Oso ondo. Bigotia. Gizona. Apa, Mairu. Bekainak, ilea, idatzi, idazle bat. Tekla bat. Biru, matematikaria. Vale, zientifikoa. Ondo. Einstein. Unai. Bizikleta. Karrera. Meta. Eta fotofinitza. Argazkilaria. Oso ondo. Hartu lekuen. Fotofinitza, bai. Barritzen eixa. Ikusentzunezko ikasita, oier, detektibea zara? Bai, esango dugu hierren meritu izan dela. Badu hortan, talentua. Sekretu da batzutan. Ja, detektiba nahi zaina ez dut esango. Bueno, Einsteinen kontu badakizu, nazkatuta egon zen egun baten, danak beranatzetik, eta
minata zauen, Eta gero ikono naskatute dago, kontrolaino emoten dago, egin zendala lan, supermajue, ez da. Naskatute dago. Baina, bueno, hori da. Ederto, min barik. Argituta. Asmatu, listu bai, Hombre. Argize bai, Ederto, 60 puntu. Ez, emoten dagoelakon, zajatorra. Nik umetan uste duen, ni Einstein bezala genioan itzela. Zeren zuten, Einstein klasean aspertu egiten zen da. Ni ere bai? Doan genioa naiz, gero azkenean ez. Aspertu bai, baina. Oier Zoiarte, hartu lekua, mesedez. Josu Jon, orain bai, Hemetxe. Udako go, hau da grina. Ia puntuak ere bat ozen, dekora. Eta guazen? Edan? Edan. Moskortu. Moskorra. Alkoholemia. Bai. Alkoholemia testa. Testa putz egin, alkoholemia testa. Bai. Kontrolak. Alkoholimetroa. Alkoholimetroa, ondo. Irakurri. Imaginatu. Graduazioan, puta. Osea... Graduazio zer da? Graduazio festa, o... Ekitaldia, bai. Bai, Tutankamon, zera... Zer da bat? Tutankamon? Bueno, orokorra. Arkeologoa. Bai, eta bestie? Eta? Faraoia, osea, momia. Bai. Momia, ondo! Oso Bai, ikusten zalako karterretatu Tutankamon ziren, baina orokorra behar genuen. Oso ondo. Arkeologoa eta momia, badanak? Ondo? Ondo, venga, puntuak, estreinateko markagailua. Ba, Josu Jon, hasi gara eta. Josu, semeak aholkurik eman digu, iniziatarako? Ridikuloik ez ditxeko. Ba, egin, jaramonik ez. Hartu lekua, mesedez. Eta lotxik ere ez, Mikel Emairu bestaldean, puntu beharra bi aldetan, beraz. Ia zer datorren. Alkar lagundu. Pentsatu, Eta hasi? Gidatzen. Istripua. Gidari bat. Rally ez beste zozer. Lasterketa, kotxe lasterketa. Eta? Zer da hori? Kotxe karrera. Formula 1. Bai, bat formula, ondo. Apa, Josu? Piscina. Bai. Salto en piscina. Ez. Olatuk. Zer da Non gaude? Itxason. Bai, eta? Zer dago hor? Olatu, osea... Ez? Zuloa. Ez? Aldatu? Hirugarrena? Hirugarrena. Euskal dantzak, dantzariak. Eta zer da? Zer dantza, zer da? Oso ondo! Ihi! Aide! Ai. Zer? Ihi! Aurrezko... Ez? Hartu lekue! Dantza zueko txapelketan aniziren. Txapeleta guzti, txapelketa gazela erakusteko. Esan, Josu eta Jon, biak ere dantzan suelto. Ondo, Ondo. Asmatzen ez horren beste. Bai, hori da. Bat, 20 puntu, bitaldentzat. Erokletiko batzuk orain, eta, bueno, irudimen ere beharko dugu. Bako zu irokleren berri? Ez dakit nola da bilen. Zu dagoa zu, harreman ez duagoa berarekin. Nik basta guni pasilun ikusiot. Nire bisitak eta ez ditu onartzen, Ez? Ba, pasilun ikusi gara, kafe bat hartzen egon zan. Aber, aitortu behar oso guapo dauela. Bai? Bai. Ez du ikusi. Orduan ez dakit errekuperatuta dauen, maite minduta dauen, zer Mikel gertatu dan. Aber, suerte emate duen. Ia zorte ematen A ber. Ba, lehenengoa, denpora. Onak ateratzen zaizkit. Ra. Bai? Bak, rabak. Ez. Zego xoak rabak. Nor da? Norda. Oliver igual. Oliver. Ravioliak. Bai! Oso Raiainkoa, Oliver, Benjita Oliver. Eta ikusten duguna da, oli behar dugula, lehenengo zatia behar dugulako, bigarren zatia ez. Eta orduen, adi honegaz, bi oli, eta pluralean dagoelez, ravioliak. Oso ondo. Bai, rata, oli, Bai. argituta ja, hortxe zegoen. Ondo? Oliver, Benji. Baina kostatu zait niri, ulertzen. Bai, noski. Laudiez eta orduan zaitzita bioli, plurala dalakon. Bioliak, ondo. Bikain. Bigarna, denpora. Donostian dago. Bai. Gamelua. Ez. Dromedarioa. Bale. Velodromoa. Oso ondo.
Oso ondo. Ardi horrek be egiten du lo dago, belo, eta dromedarioa. Edarik endu, eta dromoa geratzen da. Beraz, belodromoa. Oso Oso esna zuek, Erne. 1 puntu. Vale. Hoi horretaz hartze, zer? Eroglifiko batzuk? A ber. Detektibea lanean. Bai. Erakutsi, Lehenengo bat, denpora. Zaintriatu bat izan dut. Zer? Zer da? Amen, monja. Bestera batera? Sor. Sorpresa. Zer da hori? Sor? Zer da zaintiratu? Zaintriatua izan dut? Sor, tabla, zer da hori? Zer da? Tabla, ez? Bestera batera? Sor, balda. Bale? Balda. Baldan. Claro. Apala, balda bat. Sor, baldan. Vale. Bale. Ondo, Karo, sorpresa, sor kunde, claro. Hori ba. Sor, baldan. Bale. Sherlock ondo, baina Watson ere laguntzen ari zaio, Hombre. Zertze, bai. Ondo. Horrega, hau estaneria. Bigarren eroglifikoa denpora. Ze moduz lepoko mina? Obeto. Bale. Ondo, hau ikusi zidanok. Beethoven, benik ez? Obeto. Ondo. Eta bigarrena ere hobeto, Bai. Pitik bi, 1 puntu zuek ere. Josu eta Leon, eroglifikotxo batzuk asmatzeko unea iritsi da. Bai, ezta? Bota aukerak, zuek. Eguria, Bai. Lehenengo bat denpora. Ziztu bizian etorri naiz. Zer nota da? Lapurditik. Bale. La nota ipurdi batik enduta lapurditik. Osondo, lapurditik. Bale. Zaldi lasterketa tartean eroglifiko batzuk ere errepasatu ditugu, Jon? Egontzan gau bat, hola... Bai? Bai. Entrenamentu bat izan da? Bai, barrikote bat egontzan, Lucia. Bueno, interesgarria, barrikotea. Daupasa bat. Bai. Illa. Bigarrena, denpora. Aspaldi apurtu nuen, Femurra. bikain. Burdinaren zeinu kimikoa behar dugula adierazten du zein horrek. Burdina, ferrum. Femurra. Gakoa hori da orduan, Barrikote bat, eta gero eroglifiko guztiak asmatu. Gabero bat imarko du. Venga ba, 1 puntu bikote. Osando. Eta txaloki bat, bidali behar dugu, Erne, ilaski Poloniara. Eki zubi aurre, bera Mendaroarra jaiotz ez? Beki? Baina joan da Poloniara, Opa. ikasketak eta egitera. Zer? Gaur egon gara eztabaidatzen. Zer? Polonian, Bai? oso jende guapu dau. Badago? Ene segula izan ni? Bai. Niri izan diate giroa eta parranda segulakoa dela, eta nahiko merkea gainera. Eta oso guapu, tiaz, Baita ere? polakuek, bai, orokorrien. Ekik horrekin, kultura horrekin bat egin nahi izan dut, esan du, noa ni ere gimnasiora. Oso ondo. Eder lirain jarna din. Oso ondo. Kontua da, bertako makinetan, hizkuntza aukeren artean, euskara ere topatu duela. Guau! Polonian, Entrenamentuak egin ditzakezu, euskaraz, beraz. Txaloki bat poloniarrei, eta ekiri, gimnasiora ere joan delako. Joa benetan, haupa! Ondo! Pasaiako lagunei ilaski proposatu diet Miluzoko Eskoaren bertsio berririk edo zen dute. Ez Jon, betikoa. Klasikoak. DBH lauko ikasleak, baina klasikoak oso. Ondo menderatuta daukaten seinale. Prest? 1, 2, eta 3. Miluzeko Ondo. Bai, ondo. Bezain Mikele libratu baita. Esan konpensatzeko kamiseta ekarri bezkuna. Hori da. Eskertzen da. Bosgarren saioa gitarra ekarriko tezuen, ez du ekarri? Bai, eskue. Ea komo baina erabaten dugun etxera. Hau zuen eskua. Geldi dagoenak ezin jakin aske ote dagoen. Interesgarria. 1911an 123 emakume hil ziren Triangle fabrikako sutean. Ze hiritan ordea? Berlinen, New Yorken, Parisen, Londresen. Bai? Londresen. Rebotea. New York. Oso ondo, martxoaren 8ko hasia. Norena da Round the Wall
erantzun naia? Beyoncé. Hazi zuzenekoa gainera, kantu honekin. Zeta. Eta aurrera. Gipuzkoako ze herritan eman zuten botoa argaziko emakumeek 1933an. Argazkia mundiala da, Bai, Zarautzen, Donostian, Eibarren, Irunen. Irunen. Rebotea. Zarautz. Eibar. Eibarren. Ondo. Eibar. Aitzindari. Askotan hortan ere bai. Eibarren agertu da ondo. Mikel Emairu. Iazazu zeugan barna, zeuzara zeure. Eragin gehien daukana. Esti Marquez kantuan zeitz ezkutatu dugu. Zorionean, bidean, bizitzan, barnean. Zorionean. Oso ondo. Bikain. Ene. Geldi dagoenak ezin jakin aske ote dagoen, ala dio enuntziatuak. Inoiz konposatu zu kanturen bat? Ez. Ez. Saiatu izan naiz, baina Vale. ez da erraza hori, Idatzi edo? Letraren bat bai, Vale. moldaketaren Vale. bat. Vale. Bueno, nahi duzu, talde bat egin edo? Igual. Kontuz. Mikel Emairu, Ez, aurrera. segi ba. Zerk ez du kolore gorria? Ikurriñak, olagarren odolak, gladioloak edo babarrunak. Olagarroen odolak. Oso ondo. Azalpena moztu zaitxu lehen parkatu. Testu zu esan. Zesan? Azalpena esaten jun zara da moztu zaitxu. Lasai. Bai, nahi bazu, Eta esan. zumaiarrek badakite, olagarroen odola ze koloretakoa den? Edo norbaite badaki? Beltza esango... Beltza? Ni idea, Olagarro salda bai, beltza baina, zopa. Igual urdina konprasatakulez. Baita, ez da? Bai. Mikel Emairu, askatu nahi? Ez. Ez? Ez dakigu. Bueno, azalpena botako dugu, Rosa Venga. Luxemburg teorialari marxistaren esaldi bat baita hau. Eta aurrera. Ze musika talderena da Azala kantua? Kolore jantzia, irribarrea, duzu soinea. Kolore jantzia. Oso ondo zue txaloka. Oso Ondo ondo. pasaia, marea morea, alarma morea, rumba morea, flamenco morea. Alarma morea. Haupa zuek. Rumba eta giroa, oso ona. Teletra, Rosa Luxemburg. Izketan hemen, ze esaldi ote da. Probatu nahi duzu, Ez. Segi ba. No jaio zen Maurizia Aldeiturriaga, artean, Zeberion, Gernika Lumon edo Diman. Gernika. Severio. Oso Zeberion, ondo. zaitxoa. Eskatzeko aukera? Bai. Bai? Mugitzen ez denak ezin kateak atzeman. Interesgarria, Zuzena? Oso ondo. Komo beina, zuentzat. A ber, liburutxu bet gomendatuko txutie. Bazen. Rosa Luxemburg kartzelan egon zan, ondo dakizu moduen, bueno, hori oso tragiko eta oso tristea dauka. Katakraken liburutxu beta bere gutunak kartzelakoek begira. oso fina, oso polita irakurri nahi duenaren zat. Oier, zoi hartze, bigarren eskua, Nerea Ibarzabal kantuan. Entzun hau. Zeran zen hau? Zenbat aldiz entzun dugu? Ama hitza, krusak taldak egindeko bertsio honetan, 18, 22, 25, 28, oier zenbatzen? Batzu baira, Dituz. Mairu, hemen sortzi. Errobotea, 22. errobotea. Hogeta bost. Bota sortzi. Eta sortu ziren, ba. Argita garbi, letra. Ojalá bi aldiz. Nola esaten da bitxadera, espumadera, ataunen, pispalea, kitabitxa, espumikeza, keskola. Kitabitxa. Pispalea. Ondo. Ene, Oier eta sei hartze. Sei izengoiti erabili zituen, Catalina Erausok munduan barna, Alonso eta Antonio, Juan eta Sebastián, Julio eta Alejandro, Moises eta Martín. Alonso eta Antonio.
Oso ondo. Apa Zumaia. A letra. Wow, ze urtetan estrenatu zen Telma eta Luis, filma. 88, 1991, 96, 2000. 88. 91. Oso ondo. Gozuek estrena dian bertan. Bai. Ni bai. Bazu nintzen nire dantzataldeko Abai, lagun batekin. txistulari llegaz? Iepa. Da berataz gustatzen nintzen, ja gaur esan dut. Da zurin, Gaur, eza? gaur esan dut. Hogeita Berako urte entzuten geroago. bada, berako badaki. Bai, izan, Txistularia etxean. Jungo gara zinera. Bai, Telma eta Luis ikusten. Ondo. Eskubaloian, zenbat metrotatik botatzen da penaltia? 7. Oso ondo. Ibilitakoa, eskoloian edo? Bere garaian. Nerei Barzabalek, Bizkaiko txapelketa nagusian ganbaran abestutako bertsoa, lemuako saio baten. Beste galdera bat. Zein esparrutan aritu zen Josefa Molera, Izabarra. Argazkilaritza, zientzia, musika, filosofia. Zientzia. Puntua gora, sondo. Eskatuko dugu, segituko gara? Ez. Ba beste bat. Nola dute izena, Sua musika taldeko abeslariak eta basu joleak. Kantua pista da, igual. Hori da, Aneta Janire, Aneta Nerea, Maite eta Janire, Leire eta Janire. Hotzeko era horrek, abesteko era horrek ze izen iradokitzen ditu. Aneta Janire. Oso ondo. Ikusten? Ondo entzun da, bai. O! Oier, zoi hartze, Ari pentsakor. dira, bai. Asera partea. Beste galdera txubete edo saietoko gara? Beste bat. Ze hamarkadatan kaleratu zuen Aretha Franklinek. Eta mar, 60, 70, 80. 70. 60. 67 urtekue, oso Data ondo? batzuk ondo gogoan ditugu. Askatu? Saiatu gara. Saiatu? Ederto? Igota. Estomagoa. Estomagoa egin zait, besteen begien neurrira. Zuzena da? Ondo! Oso ondo! Komodina! Ondo. Zion, ondo erne, Rebotean zai. Zaio, enber. Reboterik ez orain, A ber, ba. Urtenetik abiatuko da, hause hirugarrena. Eta aski da, dio enuntziatuak. Norena da, amek ez dute liburua. Eide Rodríguez, Katixa Agirre, Alaine Agirre edo, Uxu Alberdi. Katixa Agirre. Ondo. Oso ondo. Ah, Entzun. Ze eskutatu dugu Neomaken kantuan, helburua, mendekua, aholkua, erreinua. Mendekua. oso ondo. O... Oita bat garren mendekua, abestian. Eta segi. Emakume hauetatik norri izan zen dantzaria. Greta Garbo, Helen Keller, Isadora Duncan, edo Rosa Luxemburg. Keller o Duncan. Helen Keller. Ikele Mairu? Greta Garbo. Isadora Duncan. Oso ondo. Hau da... Isadora Duncan hil kotxien. Bai? Zapize... Hori gertatzen Bai, zen, esango nuke bera dala, bueno, ikusi beharko nuke. Vale. Segi lanean. Zein da Gloria Gaynorren klasiko honen mezua? Zein da mezua? Guztiok bat gara, bizi nahi dut libre, bizira ungo dut edo aldugu.
Bizi nahi du libre. Bizira ungo dut. I will survive. Eta hortxe erre batzuk, aski da, dio. Enuntziatuak, Mikel Emairu. Josu Jon. Mekanografiaren arabera, zein atzekin zapaldu beharko duzu, izkia, atz txikiarekin, nagiarekin, luzearekin, edo erakustearekin. Anjon. Nagia. Txikia. Erakuslea. Luzearekin, ba? Luzi esaten non zara da nagia esan zu. Honek. Erakuslea. Gero ya nola egiten duzuen beste kontua da, Hoi ba. Bai. Aurrera, ba! Nola esaten da bekatxoa, legazpin? Lartxa, partxa, tartxa, bartxa. Bartxa. Lartxa. Bartxa. Oso ondo. Zer esaten txazu? Txotorraguk. Bekatxoa, Bai, bai. Txotorraguk. Medikutara joan behin, umetan, bekatxoak nituelako, eta medikoa gazteleraz, ¿qué tienes? Eta aitak, esaiozu, eta esan, tengo bekatxos. Aitak, berrugaz, tiene berrugaz. Bai. Askatu nahi duzu, Mikel Emairu? Amaitu da, Zenbat aldiz izan da Maialen Lujanbio bertsolari txapelketa nagusiko txapelduna? 1, 2, 3 edo 4. 3. Oso ondo. Maldakau. Amaitu. Aski da, azalpena bide batez, dikote, Izaroren libre abestetik ateratako esaldia da. Abestia ezagutuz gero, abantaila. Probatu nahi? Edo? Ez. Aurrera ba? Bueno, ez dakit. Zein musika tresnarekin lotuko zenuke Olatz Zugasti? Dantzaria izatea badakizu. Biolina, gitarra, pianoa, arpa. Arpa. Oso ondo. Arpaiolea, bai. Luzegia, geriza. D. Izaroren abestiak, nola dio? Amaitu da. Luzegia da. Probatu nahi duzue? Ez? Aurrera ingo dugu ba? Ze Olimpiar Jokoetan onartu zen lehiarako badmintona lehen aldiz. Mexiko, 1978, Seul, 88, Barcelona, 92 edo Pekin, 2008. Badmintona. Txino izan bai, ez? Aseritikoak. Seul. Erregotea. Pekin. México. Iupa. Barcelonan? Azken aukera. M bat agertu da bide batez. Zein txori mota da argazkikoa? Gabiraia, zapelatza, amiltxoria edo giloia. Naik enagota. Joda, amiltxoria hori... Han Josu Erne. Amiltxoria. Oso ondo. Venga. Jode. Eta horrekin? Amaitu da. Krimenen. Vale. Bai? Bai. Bota. Amaitu da. Eiza luzeegia da zure krimenen geriza. Amaitu da eiza. Oso ondo. Gamoina, egingo. Bai, barkatu hemen, komodina eta hori guztia, Bai. Gabonetan abestu genuen. Hau. Eta, ni esatiz esan. Bai. Amaitu da eiza. Da zurie. Luzegia da zure krimenen geriza. Eske. Bizena inut libre, zure legen. Ondo. Mira, markagailuetara, bale. 340. Horexa Larrion, Zumaia 610 eta komodina, 400 bi komodin, Usurbilen. Markagailuak. Bueno, abantaila. Zumaiarrek nabarmen, baina beste markagailu biak, bueno, parez pare, komodina, abantaila daukazuen mutilek, ia gertatzen dan. Zein da zuzena, lehenengo erronda? Mikel Emairu arriskatu egin beharko zarete, Leonardo da Vincirenak dira.
Jokonda, azken afaria, Salvator Mundi, Gernika, Ama Virginia eta Krabelina, Madonna Benoiz, Musua, Dama Katazuriarekin, Venusen jaiotza Vitruvio, gizona bako. Giokonda. Hau xe garrantzitsuena. Azken afaria. Oso ezaguna. Vitruvio gizona. Giza gorpuzaren proportzioak. Ederra oso ezaguna bebai. Jaiotza. Mikel eta Mairu, Venusen jaiotza. Da Vinci, Botticelli. Botticelli da. Bai. Oier Soiartze, Musua. upa, Hau Clintena. Gustav Klimt, Bai. musua, ezaguna. Salvator Mundi. Ondo bikote. Josu eta Jon, planto egiteko aukera, baina nik esango nuke, Aurrengo akatsu dugu. bakarra dago, Bai. eta Ama Virginia eta Krabelina. Ondo. Madonna Benua. Ba, oskatuta gainera, zu. bat topatu dut da Benoiz da. Abai? Pronunciation jarri dut. Gaizki oskatuta. Pronunciation jarri dut, edo neuk ikusi da txarto. Puntu Bai. kendu. Dama Katazuriarekin. Bako. Deskarta egin dugu Gernika, ez? Gernika, Picassoren Gernika. Oso ondo. Eta berroita mar! Eta komodinik erabili beharri gabe, ondo usurbil. Oso ondo egokitu zaizu eta aprobetxatu duzue. Bale, bigarren erronda. Leonardo DiCaprio agertzen da. Da Vincitik Leonardo DiCaprio salto egin dugu. Oppenheimer, Barbie, Titanic, Wall Streeteko txoa, Arrapan azazu albaduzu, Shutter Island, Gazkinlaria, Django Katerik gabe, Gatsby handia, J. Edgar Maestro. Non agertzen zaigu Leonardo DiCaprio? Titanic. Arrapan azazu alba duzu. Ze guapo Titanicen. Eta ze ona pelikula hau ere. Vale, Wall Streeteko otxoa. oso ondo. Broker lanetan hor. Shutter Island. Thriller psikologikoa. Horrenik ere asko gulertu ez dutena, ez duguna. Bidazka, ez? Bai. Jota. Komodina. Komodina erabiliko dugu, errondan jarraitu alizateko. J. Edgar. Agertu da. Gatsby handia. Oso ondo. Amodiozko thrillerra, ondo. Django Katerik gabe. Tarantino. Komodina. Komodina daukazue. Agertzen da, komodinan agertzen da, bai. Oso ondo. Hegazkin laria! Beste egun da berroita mar! Eta hirugarren errondan, Loreto Mauleon agertzen da. Hori da jakin nahi duguna. Bia nahi, odeiak pintatzeko makina, Patria, Anfitrioi berezia, Goenkale, Aitaren etxea, Express, La Quietud en la Tormenta, Erlauntza, etxekoak bypass. Goenkale. Joana Urkijoren paperean. Patria. Ze papera hemen. La Quietud en la Tormenta. Aitaren etxea. Bete bateko telesaila. Mikel eta Mairu, Etxekoak. Ba, ez da agertzen, ez? Oier, Soiartze, Igual do. Komoño. Si guain beste dago. Express. behintzat erantzuten jarraitzeko aukera. Josu eta Jon, Odeiak pintatzeko makina. oso ondo. Patxoteieriaren pelikula ederra. Oier, Soiartze, Anfitrioi berezia. Ondo. ba beste bat errematatzeko aukera egokitu zaizue. Josu eta Jon. Bia nahi. Hirugarren taularen bila? Jota nahi kene. Bia nahi. Hirugarrena! Egun da garroita mar puntu. Usurbilera, beste behin. Ba, puntu denok eskuratu dituzte. Markagailoak honela ditugu. 340, Orexen Lorrien, Mikelek eta Mairuk. 610, Zumaian Oierrek eta Soiartzek. Josu eta Jon Usurbil, 840. Mikel eta Mairu bosgarrenean iritsi da bazkena.
Igual rekorra izan da, ez? Finalea iritsi gabe. Proportzio horietan, alegia, zema saio egin ditugun, eta finalera ezkara iritsi. Alegia, dirurik ez dugu eramango etxera. Baina, Mikele, begitara begira, ezaiguzu, zer eramango duzu etxera? Ba, daon laguntasuna hemen plato hontan, eta ze ondo pasa deun. Mairuzun, zer diozu? Esperientzia eta gauza berriz egitaztie. Zora garri. Eskerrik asko neskak, tortziarren, hau pasuen! Ba, berrikuntzak, Miluzen, Oier eta Zoiartze. Ondo, sailkatuta? Nahiko. Josu eta Ion, haze iritsiera, Hau lasaitu hartu zen Hoi ez da? Irutik 3 taula osatu ditugu azken proba horretan. Egia orain markagailuak gutxian jarri direla, baina zuek eroso, ez da? Bai, saio bentsa. Erlaxatu gabe, bai? Sokatira dator, naharmen puntu gehiagorekin sailkatuta zuek. Zumaiarrak, erantzuten lehenak. Prest? Bai. Hartu lekua ba, sokatirara goaz. Denbora. Zein motatako musika tresna da konga? Perkusioa. Bai. Zenbat taldekidek osatzen dute amak taldea? 8. Lauk, zein da Indonesiako hiririk jendetsuena? Jakarta. Zuzen. Azaroaren 28an jaio bazara, zein da zure zodiako zeinua? Tauro. Sagitario, zer aurkituko duzu salgai Instagrameko merkamatxinez kontuan? Poltsak. Tatuaje makinak, jarraitu abestia, Andre Madalen, laurden erdi bat. Orion. Olio. Zein izan zen animaziozko lehenengo euskerazko filma? Paso. Kalabaza tripontzia, zein da Twitch plataformaren kolore nagusia? Urdina. Morea, kafeak duen zein konposatu kimiko naturalek mantentzen gaitu esna? Kafeina. Ondo. Zein hiritan dago Teknun ingeniaritza eskola? Donostian. Zuzena da. Nola du izena Atletiken futbol zelaiak? San Mamés. Boi. Zein arte disiplinatan aritu zen Kristina Mardaras Bizkaitarra? Paso. Bertsolaritzan, jarraitu esaerazarra, urrea esan eta urria Keitu. eman. Zein lurraldetan zaude, Irisarri udalerrian bat zaude? Nafarroan. Nafarroa beherean. EITB-ko saioak sarean ikusi nahi badituzu, zein ataritan sartu beharko zara? Nahi eran. Ondo. Nork zuzendu zuen ez naiz inoiz Dublinen egon antzerki obra? Aitor Garmendia. Mireia Gabilondok, zein da euskaraz zabalduen dagoen hizketa tratamendua? Ika. Zuka, zein mendetan sortu zen errealismo magikoa? 18. Hogei, zenbat urte beteko ditu aurten 1989an jaiotakoak. Ui, ogarra batu baitu. 35. Zer, Oier, Zoiartze? Gaur ezin. Zumaian egia, zezatek eta zezaituk eta jungo gaituk eta etorria eta... Orain, ez da posible izan, baina ze saio egin zuen orain arte, bai? Leku hartuta, Miluz Atrebiek zaleia erakusten. Urrengo, Miluz arte, hau pasuek! Josu eta Ion! Nola? Aberba. Hori da jarrera. Aberba. Ondo, Oso ondo. Gaur finala iritsita? Ondo. Miluzen leku hartu eta aurreraino egin dugu. Aberba. Izango dira Josu semeak emandako aholkuak. Igual. Edo berezko talentua edo... Denetik pixkat egon gola. Edo dirua, deika daugazuela. Erne, eta asko da, Ufa. Gaur jokoan, 96.000 eta 50.000. Edo, izango da, gure publikoaren berotasuna. Hori, seguro hori. Pasaiako herritik, dator publikoa. Josu eta Jon, etxeko deialdia gurekin bat egiteko eta aplikazioarekin bat egiteko, eta hori guztia, egongo da kirolariren bat. Izango da. Etxien, kirolari profesionalen bat, seguru. Josu, Jon, esan dugu kirolarizek bazariela. Josu mendi lasterketetan ibiltzen da? Profesionaleta ez? Momentuz ez, esan. Momentuz ez. Ondo. Zaldi lasterketa, jokei ez, Jon, da profesional bez? Ez, bueno... Ikusle profesionala nahi bat. Bai, komisario arbitro izan ez, lasterketan, baina... Ondo. Bai, beste lerro bat. Zaldi lasterketetan? Bai. Bai. Eta atzetik joan bordu epaileak korrika? Telebista daka, o tribunatika, no? Ondo. Jon, autogomidapena da hau, bai, egun baten zeuaz nuen. Ikusten. Bai. Ez ederra. Eta ni ere, bai. Bai, dino, jugo nintzen oso gustora. Baina hau gara trajeatuta, Bai, oso gustora. Baina urruti, Bai, jugo nintzen gustora. Bale,
Ba, pentsa, arbitru esarala merengue dantzetan be bai, esate baterako. Ja, bi disiplinan izango zinateke. Claro, profesionala. Adi, Josu, Jon, naztu barik, Bi kiroletan aritu dira elitean. Eliteko kirolariak dira, bi kiroletan aritu dira elitean. Bai edo ez, denpora. Michael Jordan, bai edo ez? Bai. Garbiñe Muguruza. Amaia Aldai. Lewis Hamilton. Primož Roglič. Ronaldinho Gaucho. Leticia Canales. Patri Espinar. Kerman Lejarraga. Adam Ondra. Motuan. Ez. Fred Perry. Tenis aintzin. Egiaztatu egingo dugu. Bostakatx. Egin aldaketa bizkor eta bi egiaztapen gehiago dituzue. Fred Perry, igual. Hiru, ez dut. Lau akatx. Le voy a sin pasar tú. Voy a pasar. Voy a decir, sigo yo. 4 minutos. Eso es. Este vídeo contigo. Me dice que no les emoción. De mal. Ya está todo. Ven. Hiru akatx. Zeo zer robetu dugu. Azken segunduak aldaketak egiteko. Aldatu, azken segunduak? Urrezko galdera, Josu, Jon. 2019an munduko txapelketa irabazi zuten bik. Denbora, 2019an munduko txapeldun. Bakoitza berean noski, zaintzu. Aukeratu bi izen. Askar? Askar? Zemuz? Dudas betiak. Ezagunak bai, izenak, batzuk. Bai, ia gehienak, ezagunak. Baina bi kirol baitira. Bai, ba. Elitean bi kiroletan. Michael Jordan saskibaloia badakigu. Bigarrena be bai. Beisbol? Zuzena da? Bai. Beisbolean ere aritu baitzen. Golfean ere asko, baina profesional bezala. Ezagutzen dugu, Adam Ondra. Nik uste motuakin trial olako bat. Ez ezkoremuan utzi dugu, zuzena da? Igual joango da motoan, eskalatzera. Bueno. Eskalatzaile profesionala. Arrokatan. Dokumental ikusgarria ditu, merezi du. Garbiñe Muguruza. Zer? Tenislaria. Bakarrik, zuzena da? Eta hortantxe ondo gainera. Kirol bat, eta ona hortan, tenisean. Amaia Aldai baiezko eremuan zuzena da? Ondo, golean bigarren mailan jokatu zuen, eta pilotan ere profesionala izan da. Lewis Hamilton. Ezagutzen dugu. Formula 1 egin dugu, no? Imitziotan. Egira. Zuzena da? Ez ezko eremua? Eta hori egiten du bai. Bat formula. Kantatu be bai. Baina elitean. Shakira da Beyoncégaz bai. Bai, ez da, kontuz. Primož Roglič. Txirrindulari bai. Bai. Zer gehiago? Eskiko saltuak. Benetan? Bai. Bueno. Bai? Kusiko du.
Bai, bezakit zuzena bile, baina lesio baten ondorioz, Bai. errehabilitazioan bizikletan hasi, Guau! eta rapazak bain. Bai, aldapa gora. Letizia Canales. Ezezko eremuan. Jarri dugu, zuzena da? Surfista aparta, eta horrekin nahikoa. Patri Espinar. Zezango zen nukete? Pilotaria bai, Pilotaria bai. eta Eta, zuzena da? Baiezko eremua? Eta futbolean ere aritu da elitean. Oso ondo. Nadine izorratu behar. Kerman Lejarraga. Zer bai? Boxeolari, eta gero eta gero, aparte ezakit. disiplina desberdina daude, ez dakitena berdina dien, no, ez? Ibiltze aldan. Elitean. Baiezko eremuan, utzi dugu Kerman Lejarraga, zuzena da? Kerman kickboxingan ere aritua, baina ez elitean boxeoan soilik. Ronaldinho ere hortxe jarrita genuen, baina areto futbolean elitean ezen aritu. Areto futbolean, baina futbolari profesionala. Hortan bakarrik, eta Fred Perry, erne, tenislari profesionala izateaz gain, maiten izan ere bai. Elitean. Eta nik izekataten. Bai. Fred Perry da hori, erramodune. Euskal Herriak estimatzen duen poloa, bai. Josu eta Jon, 100 euro oso ondo. Bai. 1000 euro irabazteko aukera. Horretarako urrezko galderaren erantzun bikoitza zuzena izan beharko litzateke. 2019an munduko txapelketa irabazi zuten Bik, esaterako Adam Ondrak. Hori da, aukeretako bat, zuzena da? Ondo, 2019ko eskaladako munduko txapelketa irabazi zuen zailtasun proban. Baliata. Denborak harrapatu gaitu esango nuke Bai? bigarren erantzunaren aurrien zalantzan egon zaretelako. Roglic igual, Erlojuan kontra. erlojuan kontra, Zuek ere alaxe aritu zareteta? Bai. Eta Gantxoak. bestela, ze aukera ukizu jo bai? Beste guztik. Roglic. 2019an munduko txapeldun beharko genuke urrezko galdera irabazteko eta 1000 euro. Usor bilera eramateko. Zuzena da, erantzuna. Lewis Hamilton, bat formulan, munduko txapeldun izan zen 19an. Josu da Jon, baina zuek ere auto hartuta bizi, Ondo, iritsi bikaina 200 euro irabazi ditugu. Eutxi horri bikote. Eskerrik asko Milusa Kortxe Gatiarren plazer bat da. Hau gagu, goragu.